Bueno, niretzako Europa proiektu bat da. Amets bat, neurri batean, bigarren mundu gerraz geroztik eta behar horietatik sortzen den proiektu bat. Proiektu horrek pairatu ditu zailtasun desberdin batzuk, baina hasieran etzan kontzebitua izan demokrazia edo sistema demokratiko bat izateko, horretarako beste proiektu bat jarri izan abian, Europako Kontseiluarena, baina jakina gaur egun eta denborarekin ezin da ezer demokraziarik gabe planteatu. Orduan, ezinbestean etorri da demokraziaren beharra eta dinamika Europara, baina hasiera batean etzan horrela kontzebitua izan. Ez, eta gainera nik uste dut denborarekin ikusi danen, adibidez, komisioak edo batzordeak hainbat erabaki garrantzitsuak hartze zituenean, bueno, nik uste dut zalantzan jarri zala baita ere, Europar Batasuneko demokrazi, barruko demokrazia, ez da? Bai. Noraino horrelako erakundeak ziren herritarron ordezkarik edo ez, eta nik uste dut hor dagoela gako bat, ez da, parlamentuaren, Europako parlamentuaren ahalmenak noraino iritsi behar diren eta noraino besteak. Gainera nik uste dut oraindikan Europar Batasunak badaukala bere jaiotzaren kutsu bat, eta hain zuzen ere oraindikan azpimarratzen da ez, baino ikusten da behar bada, nabarmena da oraindik bere jaiotze hartan kapitalen eta merkantzien mugimendua erreztu nahi zala, eta gero arlo sozialeko hainbat neurri etorri direra hain zuzen ere haien menpe. Adibidez, dumpina edekiditzeko eta bar, non, adibidez, hainbat neurri sozialak eta adibidez, emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasuna. Oso importantea izan da, baina beti ikuspegi ekonomiko hartatik abituta. Legitimazio problema gehitu zaio, ez? Nik uste dut jaiotzan pentsatzen zuten, bueno, ba, honek legitimitatea izango du, hain zuzen ere, helburuak beteko dituelako eta ekarriko duelako onura. Merkatuei onura, enpresei onura, langilei onura, eta onura hori izango da, hain zuzen ere, desagertzen joango direla, estatuen artean mugitzeko trabak, ez? Horiek desagertzen diren einean, ere bai etorriko da horrelako harmonizazio prozeso bat, arauak ere gero eta antzekoagoak izango direla, baina ez zuten pentsatzen benetan sistema horrek demokratikoa izan behar zuela, ordezkaria, parte hartzailea izan behar zuela. Kasu horretan zen oso teknokratikoa, ez, proiektua. Hori da, gero asko zabalagoa bihurtu da, eta nik uste dut hor daudela gabeziak edo ahuleziak, ez da, edatu da, asko zabaldu da, politikoki izan nahi du, o nahi izan du izan egitura garrantzitsua, eta hor sortu dira horrelako talkak, ez da, egitura politiko bat, baina nola, eta ze legitimazio zezile egitasunekin, ez da. Eta igual momentua, hori inflexio puntu hori, izan zitekeen hiritartasunaren sorrera, ez? Gutxi gora bera Maastrichteko tratatuarekin batera jaiotzen da figura bat, hasieran ere eta jaiotzen denean, kontzibitzen denean igual, ez dute benetan pentsatzen norainoko jokoa eman dezakeen, baina hortxe jarri da, ez? Eta horrekia ematen du beste irudi bat, ez da bakarrik produkzio faktorentzako sistema bat, da hiritarrentzako sistema bat. Horrek ekarri du gero beste gabezi batzuk airean ustea, baina baita ere beste behar batzuk eta beste legitimazio dinamika batzuk. Eta nik uste du gaina, ez zut pentsatzen detzuk asko ze gehiago dakizu nik baino horretaz, baino hasiera baten ez zutela espero geografikoki ere horren beste zabalduko zanik, nik uste ideia asko ze laburragoa edo kontzentratuagoa zela, eta gaur egun adibidez daukan ahulezi bat, Europar Batasunak daukan ahulezi bat baita ere dela, da niretzat behintzat izugarrizko desberdintasunak daudela herrialdeen artean, estatuen artean, eta noski herritar herrialde edo estatu hoien herritarren arteko bizimoduaren artean, eta nik uste dut horrek ez zailtasuna handiak dana bat bezala bere osotasunean ikusteko, nik uste dut horrek ere zailtasunak jartzen ditula.
Bai. Oso zaila da, olako egitura politiko-ekonomiko bateratuan, horrelako diferentziak edo desberdintasunak egotia. Ezta? Nik uste dut hori oso zaila da, ulertzen ere. Bai, kontua da, nola lortzen duzun Gero, integrazio. Hasieran dauzkasun desberdintasun horiek, nola leundu edo nola egin diferentziak ez izatea hain nabarmenak, ez? Orduan, hor sinistu egiten zen, nik uste dut horregon dela ere fede bat, ez? Ez dakit fede hori oso razionala izan den, baina egon, beti Europako mugimenduan egon da horrelako fede itxu bat, esan ez, bueno, hau egiten badugu, ezinbestean etorriko da urrengo urratsa, ezinbestean etorriko dira, adibidez, zabalkundearekin, edo gero era eta sartuagoak izango da. Ezinbestean gertatuko da bizitza kalitatearen igoera. Nik uste dut hor egon dela horrelako fede itxu bat. Ez da, razionala izan, mugitu du horrek funtzionalismoaren fedea, akaso, ez? Ondo diseinatzen baldin badugu hau guztia, eta erakundeak ondo definitzen baditugu, euren arteko orekak, eta, bueno, azkenian lortuko dugu estatu bakoitzak, nola bait. Desegin gabe, baina guztien arteko, nola baiteko, aurrera pauso bat egitea. Ez? Eta nik uste dut fede hori benetan ez dugula inoiz behar bezala kuestionatu. Artu izan, Europa zaleok esan nahi dut, ez? Artu dugu, emana izango balitz bezala, ez? Kuestionatu gabe. Eta nik uste dut orain hasia garela akaso, pixkat kuestionatzen fede hori ere bai, ez? Bai, azkenean urteak aurrera dihoazelako eta oraindik ja denbora Europar Batasun barruan denbora desente edo luze daramaten estatuen artean oraindik nik uste dut oraindik oso indartsu da estatu bakoitzari pertenentzia edo, ezta, eta oraindik hiritartasun hori nik uste dut ez dala lortu. Oso jende gutxik dauka hiritartasun europearra euren barnean, ezta, nik uste dut gehienok oraindik jotzen degula o jotzen dutela behintzat norberaren estatura edo norberaren naziora eta gaina argi dago naiz eta Europar Batasunean onartzen diran arauak oso garrantzitsuak eta oinarrizkoak izan, azkenean ikusten dut gero ikusten dugula estatuen arteko araudian, lan araudian adibidez, desberdintasun handiak daudela eta orduan gure bizimoduan, eguneroko bizimoduan eragina handia daukala, o zuzenagoa daukala estatuak arautzen duena, Europar Batasunak arautzen duena baino, ezta? Ta nikusten dut hori oraindik gainditu gabe dagoela. Pentsatzen iruditzen zait. Bai. Bat nator. Apenas ez daukate tokirik edo espazio politikorik, ez da, Europar Batasunean, eta badakigu zezaitasunak dauden, hainbat arlotan, oso gertutikan ikuitzen edo gaituzten gaietan ere, nolabait parte hartzeko edo gure ahotsa helarazteko, edo gure erakunde politikoen ahotsa helarazteko, baino, eta zein eukibarloko luken, bueno, nik uste dut asko zehon digoa, eta Europa zaletasuna zuk aipatu duzuenean Leno Jose Ramon, nik uste dut garai batean horrekin jendezko ilusionatu edo liluratu egintzala, hain zuzen ere, estatuen Europaren ordez, herrien Europa aipatu edo landu nahi izan zenean, ez da. Nik uste dut hori izan zala momentu bat, ez da non herrik eta ez estatuk izango zuten protagonismoa, izango zuten tokia, baina nik uste dut momentuz behintzat ideia hori gelditxu dela nahiko atzean eta gauzatu gabe, ez da noski. Horre lehen nola aipatu dugun fede kontu hori, nola zegoen fede hori teknokraten aldetik eta europazaleen aldetik, neurri batean ere berezko estatu gabeko herrien aldetik ere egon da olako fede bat, pentsatuz. Europar integrazio prozesuak akaso ekarriko du estatu kideen ahultze bat, ez? Estatu gainditzea. Hori da, eta ahultze horretan gu irabazle, ateako ginateke. Nik uste dut hori ere izan dela fede itxu bat aztertu ez dena, ez? Nolabait esaten zitzaigun, derrigorrez ona izango da horregotea eta danok irabazleateako geha, eta egia da,
neurri handi batean, Europari esker, amankomuneko gauza asko dauzkagula, euskaldun desberdinen artean, hartu iparraldeko euskaldun bat, edo hegoaldeko euskaldun bat, hizkuntzaz gain, Europar batasunak ekarri digu, ba, moneta, eta zuzenbide arloan ere, hainbat eta hainbat arau amankomun, eta hori gauza importante bat da, nire ustez, ez? Lehen ez genuen esango, jo, ba, nola lortu batuketa hori, ez? Iparraldeko eta hegoaldekoen artean, ez? Bai, baina da, hola, batuketa batasun oinarri amankomun nahiko oinarri bitxi baten gainean, ez da, esan nahi dut, bueno, amankomunean daukagu, baina beste egitura politiko gainetik handaukagulako, ez da. Hain zuzen, baino, eta bai, ez da Espainiako estatuari esker, Frantziakoari esker. Beste egitura politiko horri esker, baina nik uste dut oraindik hori ez dala lortu, inolaz ere, nahi zana, edo pensatzen zana, ez da, posible izango zan hori, eta hor dago, naiz eta, bueno, toki gutxi izan alere, hainbat arlotan gure kultura ere, gure kulturak ere onurak ateratzen ditu Europatik, adibidez gure hizkuntzak, ez da? Euskarak, bueno, ba, hizkuntz gutxituen karta dela eta, ba, bueno, nik uste dut hor badaola jarraipena, badagoela, bueno, pues, hori zaindu egiten dela, eta gaina ardura handia dagoela, ez da, hori gero estatu bakoitzean nola kudeatzen den. Eta hortikan atera daitezke, baina alere nik uste dut oso urrun gaudela, zera, liuratu gintuen momentu edo ideia hartatik. Bai, neurri batean bilakatu gara realistak, ez? Esan ez, bueno, ze joko eman dezakeen Europa, eta horren froga interesgarria da, eta hau politikara ekarrita, Eskozian nazionalismoak eskakizunak areagotu dituenean, edo une honetan Katalunian areagotzen direnean, ja ez da esploratzen benetan estatu gabeko herrien estatusa Europan, eskatzen dena zuzenean estatu kidetza. Konturatu bai dira, Europak ere ez daukala zer eskaini. Ez trukean, ez izan estatu, baina izan zer. Estatus hori ez da existitzen. Ez dago alternatibarik, orduan ez da erakargarrik. Derrigortuta zaude estatu bat izatera. Neurri batian, bai, eta hori da paradojikoki ere, Europar diskuntzuaren aurka datorren zerbait. Zen, Europak, nola bai, badirudi, nahi dituela estatukide gehiago. Ez ditu nahi, zen, komplikatu egiten ditu gauza, baina ez du beste aukerarik eskaintzen. Oso hausnarketa interesgarria iruditzen zait, benetan. Bueno, ni azte naiz gehiago zuzenbidearen filosofiaren munduan, eta zuzenbidearen soziologia, orduan neurri batean iruditzen zait gure ikasketetan, eta hori bereizi egin behar da ondo nondik azten garen, lehenengo hezkuntzatik, bigarren hezkuntzatik, bueno, unibertsitatera heltzen garenean, teoria batetan, unibertsitatera heltzen diren ikasleek badaukate nolabaiteko tresneri bat, tresneri igual ez da hitz egokiena humanitateetaz hitz egiteko, baina tira, kontzeptu, funtsezko kontzeptuak eta pentsamentu kritikoa teoria batetan beren ganatuta daukate datozenean. Kontua da, guk gure unibertsitateko irakaskuntzan, zer exigituko diegun, ez? Eta gure kasuan adibidez, Garbine, zuzenbide mailan kokatzen garela, zuzenbidearekiko ze jarrera bultzatu nahi dugun ikasleengan, ez? Ze jarrera kritikoa bultzatu nahi dugun, jarrera konparatiboa bultzatu nahi dugun, iruditzen zait arlo horietan, naiz eta kurrikulumetan eta azaldu, alere galdu egin ditugu aukerazko eta oraindiken ez dugula benetan sistema hori ganatu, kritikoak izatea eta konparatzaileak izatea. Lehengo gaiekin lotuta, Europaren guruak eskatzen digu konparatzaileak izatea, eta inun ez da ikusten ikuspegi hori adibidez. Bai, nik uste dut, adibidez nik ematen dut lan zuzenbidea, lan eta gizarte segurantzaren zuzenbidea, ez da,
eta ia egunero errepikatzen diet ikaslei politika puro-puroa ikuitzen ari garela, zera zuzenbidea eta araudia ez dela gauza objektiboa, eta hola utxutxean sortzen den zerbait, eta derrigorrez horrela izan behar duen zerbait, ez da, beraz, ikuspuntu kritiko hori nik uste dut importantea dela sartzea eta jakitea aldizkari ofizialean ia ez dena, baina ia edo zein gauza idatzi daitekeela, eta bueno, ba, hori da ala, diela aukera ideologikoak, momentuz, unez-une egiten diran aukera ideologikoak, beraz, nik uste dut hori importantea dela, baina alere nik uste dut gure gizarte honetan humanitateak direlako, ozea, zientzia, gizazientziak edo eta humanitateak, bai, nahiko, ozea, nahiko baztertuta daudela, ez da hemen berrikuntza, garapena, eta aipatzen ditugunean, aipatzen direnean, normalen aipatzen da industriari lotuta, aipatzen da zientzia teknikoak eta empiriko lotuta, eta ez humanitate, eta nik uste dut ez dakit hori etorkizunean zer nola izan beharko lukeen, edo uztartu bilak, eta baita ere humanitateak sartu beste zientzia arlotan, eta zientzia komunitateetan. Baita ere, zeren, eta ezagutu behar dugu, zer da zientzia ere bai, eta beraz, nik uste dut hori garrantzitsua izango litzakela, biak nola bait uztartu, eta ezagupen askoz zabalagoa eta orokorragoa izan, baina zean momentu honetan nik uste dut oraindik desoreka handia dagoela zientzia teknikoen alde nolabait esateko, eta bultzatu egin behar direla gehiago bakarrik edo biak uztartuta humanitateak. Ezinbestekoa da hausnarketa eta gogoeta, giza hausnarketa eta giza gogoeta eta baita ere sozialak egitea aurreratu egin nahi badugu edo zein arlotan. Eta nik uste dut hori behar beharrezkoa dela. Bai, neurri batean asko inziditzen da gaur egun berrikuntza, innovazioa, berrikuntza arlo horietan. Eta igual ez duguna eginda berrikuntza gurutzatu arlo desberdinetan. Izan behar zara berritzailea zientzietan edo ingenieritzan berritzailea. Eta igual humanitatean ere, humanitateen mailean edo giza zientzietan behar duzu. Ez dugu gurutzatzen. Orduan, ez ditugu alkarrekin jartzen, disiplinen artean hitz egin dezaten. Igual, gure sistematik ere oso goiztik atera egin behar dituztelako aukerak ikasliek, ez? Gazterik egin behar duzu aukeratu. Ibilbideak, ja daude, oso markatuta. Eta badirudi, ibilbide horietan ez direla gurutzatzen gehiago, ez? Eta beraz, ja, libratzen zara historiaz, eta badirudi historiaz dela garrantzitsua, nahi baduzu ingenieritza bat ikasi, ez? Eta alderantziz, hasten zara zientzietaz, libratu egin zara, ez? Nolabait, eta orduan ja ez duzu inoiz beharko. Nik uste dut hori sistema oso gaizki pentsatutakoa dela. Oso gaizki pentsatuta, isolatu egi daude arlo bakoitza, eta adibidez, eta gainean nik uste dut oso desinzentibatzailea dela, adibidez hainbat ikasketak hasteko, ez da gaur egun nor hasten da 18 urtekin filosofia ikasten, adibidez, oso zaila da, horrelako fakultateak betetzen dira gero helduekin edo adineko jendeakin interesa daukalako, ez da, baina oso gazte jende gutxi sartzen da, adibidez, jarriko izuet, nik izugarrizko poza hartu nuen, entzun nuen Artola pilotariari, alegiako Artola pilotariari egindako elkarrizketa, eta gero zautu ez zuzenean, eta filosofia ikasten ari da mutil hori. Eta iruditu zitzaidan, hori jakitea eta gero, bera nola adierazte zuen zergatik, eta nola ikustezun mundua iruditu zitzaidan beretan lilura garria, baino da, benetako salbuespena. Eta bera da, kirolaria, goimailako kirolaria, baino baita ere filosofian interesaturik. Eta nik uste dut hori, nolabait horrek izan beharko lukela, askoz ere, bueno, ba maizago gertatu beharko luke, ez da, pensatzen dut. Bai, bat nator, guztiz. Bueno, ba, ez da git, aspaldiko kontua da, ez da. Gauza txikiak zebalio, gauza txikiak, herri txikiak, kultura txikiak, hizkuntza txikiak, oso edatua ez daudenak, zer etorkizuna duten halako mundu batean, non edo zein tokitan hitz egiten den inglesez, non gaur egun edo zein tokitan jaten den gauza bera,
non edo zein txokitan jazten degun gauza bera, eta apenas, non, apenas horrelako diferentziarik edo ezaugarri propiorik ez dagoen, ez da. Eta, baina nik ez diot horri, horri ez diot beldurrik, nik uste dute naiz eta lortu mundu osoan adibidez hitz egin bakarrekan ingeles ez, bueno, bakarrekan ez, ingeles ez denok hitz egin, edo esperanto, edo zein lingua franca izkuntza, bai, lingua franca bat lortu, nik uste dut denok beharko gendukela gure esparru espazio txikiari lotutako baizkuntza bat, berditzait kultura bat orokorrian, ez da, da etxe handia handi bat, nik ez daukat etxe handia handi bat, ez da, baina etxe handia handi bat daukat, daukaten personek ere nik uste dut azkenean joera daukate, adibidez, ez dakit adibidez, telebista ikusteko edo irakurtzen egoteko edo toki txiki bat, askoze txikiago batean sartzen, ez da, gela txikiago non, askoze goxogo zauden. Eta nik ez diot horri beldurra, beldurrik, nik uste dut, naiz eta globalizazio edo bateratasuna hor murgilduta egon edo horreagoa zen, nik uste dut balio handiago hartuko dutela gauza txikiak eta espazio txikiek. Badaukate erakargarritasun berezia ere bai, eta azkenean nik uste dut denok behar degula gure herri txikia, gure espazio txikia, gure etxe txikia, gure txikia, gertukoa. Nei horrela iruditzen zait, ez dut uste ezer desagertuko denik, baldin eta saiatzen bagera gurea mantentzen, baina ez ezeren kontra baizik, eta baita gurea dalako, danak ustargarriak direlako, eta horrek aberastu besterik ez gaituelako egiten, ez da. Bai, gertatzen dena, nik uste dut alde batetik dago tamainaren garrantzia hainbat kontutan, ez? Internet mailan, produktu kulturaletan, konpetitu alizateko, hor tamaina importantea da ere bai, eta lortu behar duzu neurri bateko tamaina kulturala, nola baitiztun aldetik, eta hori nik uste dut beti izango dugula erronka. Ez hori bakarrik. Zein puntutaraino benetan serio hartzen dugun etxe barrura euskerarena eta gure kulturarena. Zen iruditzen zait arlo batzuetan oso finkatuta eta edatuta dagoela eta nola baita esateko nahiko kontsakratua dagoela, baina beste arlotan lan harremanetan gutxi, enpresa munduan oso gutxi, hor badirudi globalizazioak agintzen duela, eta hor listo gaudela, nolabait sakrifizioak egiteko gure hizkuntzan, ez? Eta orduan nik uste dut hasi garela nolabait bereizten arloak eta planoak. Eta plano batzuetan mugituko garela eta insistituko dugula, beste plano batzuetan, bueno, badakigu insistitzen badugu igual gure kalterako izan daitekeela edo ezkor gabiltza, ez dakigu oso ondo nola egin. Eta nik uste dut hor egin behar dugula gure buruaren autoazterketa bat ere, bai, esateko, bueno, ze garrantzitsua den segurtasun bat izatea eta pentsatzea, bueno, euskera garatzen baldin badugu guren artean, ez da, zuk esan duzun bezala, Garbine, inoren kontra egiteko, eta gainera... Eta ez ezer galtzeko, beste ezer eta galduko. Hain zuzen, baina iruditzen zaitu hor planoak daudela, ez? Ez dakinik. Baina zuri iruditzen zaitu adibidez, arlo batzutan horren beste ez lantzea, edo bat ere ez lantzea, euskera, edo gure kultura, hori globalizazioaren ondorioa dela iruditzen zaitu, edo berez horrela gertatzen ari dela, hori zela. Bai, nik ustut ere badela. Alde batetik bada globalizazioaren ondorioa esanaz. Globalizazioak eskatzen digu modu jakin batean aritzea biznes munduan. Normalizatua, anglofonoa eta teknikak izan behar dute, nola baita mundu mailean normalak, ez? Hori bezala, hizkuntza ere izan beharko du biznes hizkuntza. Eta orduan, hor badakigu ezin dugula eraban. Beraz, hori baldin bada kanpora, seguramente barrurako ere asko pentsatuko dute, barrurako ere bai. Bueno, bai, hori da, pentsatu bai. Hori bai dala globalizazioaren, zen bestela etzara moderno. Eta praktikotasuna, bai, askotan aipatzen da, ez da praktikotasuna. Praktiko izan behar zara. Praktiko izan behar dugula eta zertarako ikasi edo landu euskera, baldin eta inglesarekin, hemen dikan, ez dakizen bat kilometrotara muitu eta horrekin molda zaitezkeen, ez da. Bueno, nik uste dut hori dala
hor kutsu ideologikoa badagoela, noski, baino asko zeharatago, bueno, ez da, getaratago edo nago, porque batzutan ikuspegi oso mugatuak dira, baino, bueno, aleren ikuste dut, ba, oi, ez da bakarrik norberarena defendatzea, baizik eta beharra dagoela, nik uste dut behar degula, ez bakarrik espazio planeta osoa espazio moduan, baizik eta gero zure, ez da, ez da, esango burbuila, baina zure espazioa behar dezu, eta noski planeta, espazio planetarioa ez da norberak menderatzeko moduko espazioa, ez da, nik uste dute harremanak eta azkenean mugatu egiten dira, eta naiz eta gero beste tokian, jendea gaur egun mugitzen da, mugitzen gara, eta gure gaztek asko ze gehiago behartuta edo ez, baino, eta gero, baino azkenean, gero, harreman, ozera, planetario horiek gero gauzatzen dira toki edo espazio txikiagotan ikustu dut, ez? Zu, gogoratuko, ozera, gure gurasoen belaunaldian, momentu batean, planteamendua izan zen, ez bazan euskararekiko maitasunagatik eta eusten zala, euskara hitz egiteak etzala praktikoa, etzala komenigarria, zen azkenian, trabak etorriko zian, eta orduan egin behar zala, seme alabak elikatu eta erdera ikaste zaten, eta erdera gainera txukun, modu txukunean. Eta hori obsesio bat zen, izkuntzarekiko nik uste dut zorionez, hori nahiko gaindituta daukagula Euskal Herrian, ez nuken esango duneko eunean, badira la zirkulo batzuk oraindikan horrela pentsatzen dutenak, baina beldur naiz ezote dugun nolai prejuizio hori eraman gure beste kulturaren beste arlotara, eta orduan hain moderno izan nahi dugu, zen euskeraz egiten dugun guztia izan behar du inglesez egiten denaren pareko. Eta gure-gurea den nolabaiteko oso tradizio handikoak diren elementotan berritu beharrean eta arlo batzuetan berritu izan dira, beste arlo batzuetan nolabait lotxatu egiten gara eta badirudi hori ez dela moderno. Eta hori ja ari garela betiko topikoekin eta hor lotxatuko bagina bezala gure herri kultura izateaz. Eta hori izkutatu egiten dugu eta dana egin nahi dugu modu universal batean eta homogeneo batean eta telebistan ikusten diren serietan bezala eta badirudi gurea izkutatu egin behar dugula ez dulako bari. Ez dakit, nik hori berroa da, baina ez dut horrela perzibitzen. Puntu batzuetan adibidez ez da kasu. Bertsolaritza hartzen duzu eta ikusten duzu nola praktika tradizional bat nola sendotu den eta nola berriztatu den. Baina hartzen dituzu beste elementu batzuk, igual herrikiroletan batzuetan bai, beste batzuetan ez, herrikiroletan badirudi, pelota oso, esku pilota oso sendotuta dagoela, baina beste barietateak ez daude bultzatuta, telebistak asko egiten du hor. Baina beste arlotan ere badirudi, ezin dituzula tradizioi eutxi, ezin diezula benetan indartu eta eutxi, ez delako moderno, ez dakit, sentsazio hori izaten dut nik batzutan. Bai, bai, zaila da, bai, nik ez dut eukitzen, baina bai, ulertzen dut zesaten duzun, bai. Zaila da, alere, bai, zer eta, bueno, tradizio batzuk zalantzan edo kolokan jartzen dira, izuzen ere, bai, animaliki, bueno, animalien, osea, animalia izet ratu eman bartzaien, edo ez, adibidez, eta hori nik uste dut, hausnarketa orokorra dela, ez da, eta toki guk, askotan gertatzen dela, eta ez hemen bakarrik, eta bueno, behar bada tradizioak berpensatu egin behar dira gaurko balorei nolabait zea egokituta, eta nik uste dut horrek nintzako ez daukala zer ikusirik zera lotxarekin edo, nik uste dut, bueno, ondo dagoela lotxatzea inbat tradiziotaz, ez, ondo dagoela inbat tradiziotaz lotxatzea eta baztertzea, baino ez egin noski orokorrean horrelako hausnarketa, bueno. Ez dakit, eta gero bestalde ikusten duzu adibidez, horrelako, zeak, ez da, adibidez Madonarekin ibili diela kalakan, txalapartan eta guzti, ez da, bueno, txikiaren balioa, inorrek ezagutzen ez zuen musika tresna bat, eta bar, mundu osoan ibili dela bueltaka, ez da, tokirik eta jenderen modernoenen aurrian, ez da, bueno, batzutan gauzak dira, hola, aldatik. Eta ni txalogarri dutzen zait, nire azpiko galdera da ezote dugun itxadon behar Madonna bat azaldu arte kalakak egiten dituen perkusio eta tresna horiek bere balorean jartzeko, ez?
Zote dugun horri itxaban behar, baino, kanpotik etorri behar dira gu deskubritzen. Kanpotik igual ez, baina ba, igual, nola, claro, modernitatea da, ez da gizzer dan modernitatea, baina gustoak noski datozkigu, toki guztietatik, musika, kolorea, doinuak, ez da gizzer, ez da. Eta hor barrun gure tradiziok sartu alizatea izango litzateke baita ere importantea zen. Eta tradiziok espadira egokitzen hile egiten dira, noski, hori garbi dago. Eta orduan, bueno, ba, eskalakan adibidez, ez nun esan nahi, bueno, Madonari esker, baino behintzat, posible, ikusi da posible dela adibidez fusio hori. Edo egokitzea, betiko tradiziok, betiko doinuak, betiko ez dakizer, eszenatoki eta inguru oso oso modernoarekin, ez da? Bueno, posible da behintzat, eta ikusi deu. Hori gastronomian eta sukaldaritzan ere ikusi da ere bai, ez? Neurri batean ikusten dut, beste ez dut esan nahi tratu txarrak ekartzen dituen tradizioak, baina beste tradizioekiko ere antzeko jarrera beharko genuke, esatea, babitu, munduak ezagutu beharko lituzke, zen oso interesgarriak dira, eta arrazoi bat daukate, garatu dira arrazoi batengatik, eta hor daude, ez? Eta nik uste dut hori galtzea pena litzakela. Bai. Dana ezin da izan ekartzen zaigun futbol eskema hori, ez? Ezin da izan txampionza eta zago besterik munduan, ez? Askotan joko horretan jausten gara gu ere, bai? Hartzen dituzu berriak, kiroletako berriak, eta ia urrenkera zein dan. Lehen da biziko horri aldetan, azaltzen dira futbol berriak, eta horrelako oso edatuta dauden kirolei buruzko albisteak, noski. Bai, zalantzari gabe, baina, bai, nik uste dut hor edabidek seriesan handia daukatela. Handia. Eta gure bizimodua ere bai, eta lehen esaten genduena humanitateak baztertuta egotea, dana nahi dugu pastilan, ez da, hartu eta plaz. Eta orduan gehiagia osun hartu gabe, kogu eta hundirik egin gabe, eta nik uste dut azkenen dena dela arazo ia berbera, ez da. Bai. Eta zalantzarik ez dago, hartu behar dutela. Osa, intelektualek ez dakit, intelektualak zein diran, baina hausnarketa egiten duen jendia, ez da. Horratera dedikatzen dana, edo berez, baita ere, beren, ez dakit, unibertsitateko jendia, dibidez, behintzat hori, pensatzeko, ikertzeko, eta pensamendura, beren denbora dedikatzen dutenak. Eta derrigorrez, eta nik uste dut gainea gertatzen ari dela, ez da, bueno, pensatzen dut, gure behintzat hemen, nik pensatzen dut, intelektual batzuk behintzat, bueno, badutela euren ahotsa plazaratzeko aukera, eta egiten dute, arlo guztietan, adibidez, indarkeria politikoa izan dela eta hor entzuna ahal izan ditugun hainbat ahots, hoi planteatzen, bir planteatzen, zalantzan jartzen eta bar, eta nik uste dut gaur egun adibidez buru jabetzari buruz edo parte hartzeari, herritarron parte hartzeari buruz, arazo zehaz batzu jartzeagatik, ba nik uste dut horre bai parte hartzen ari direla. Behar bada nik uste dut ez dakit nolabait uztartu beharko litzateke baita ere gehiago zea esparru politiko puroa ba unibertsitatearekin edo pensamendu zentroekin, ez da. Behar bada hor gehiago edan edo eta jan beharko lukete politikariek eta erakunde politikoek zea pensalarien gandik iruditzen zait, baina guztiz beharrezkoa ikusten dut bai. Eta horregatik lehen humanitateak ere bai aipatu ditugu, eta gogoratu bestela, beste garaitan, aspaldian, gehiegi, denbora gehiegi dela, eta filosofoek nola hausnartzen zuten gauzak, gauza publikoa adibidez, nola kudeatu behartzan, eta nik uste dut hori nola bait berreskuratu egin beharko litzateke zen, eta batzutan esparru politikoa dela, eta berriro hartuko du lehendako ideia bat praktikoegia. Batzutan, eta praktiko behar du izan, arazoak konpondu behar dituzte noski erakunde politik publikok eta baina nik uste dut hori dela balore eta oinarri batzuen gainetik, eta nik uste dut hain zuzen ere ideia eta balore eta oinarri horiek dira
ba, intelektualek, orokorrean, eta pensalariek, idazlek, eta eskaini behar dutena. Bai. Nik uste dut, intelektuala ezin dela fetitxizatu nola baita. Ez, unibesal. Izango dira, intelektual funtzioa daukan, edo unibertsitate mailan dabien, edo kritika egiten duen pertsona bat, eta zentzu horretan, beharrezkoa da ikuspegi kritikoa. Nik uste dut oso beharrezkoa dugula. Batez ere, askotan medioetan eta politikan ere bai, badagoela mezuak simplifikatzeko joera bat. Eta mezu horiek ez direla benetan kuestionatzen edo sakontzen dituzten zailtasun guztietan. Orduan, horretarako oso beharrezkoak direla, edozein pertsona edo deitu intelektuala, deitu nahi duzun moduan, nolabait kritika hori ekartzen duena eta problemen lausotzea nolabait komplifikatzen duena edo komplexuagotzen duena. Baina gero, dago beste joera bat, eta ondo esan duzun bezala, politikari batek eta gobernari batek behar du praktikotasuna izan. Eta orduan, intelektuala egin zaio nolabaiteko itxura horrekin askotan, kritika dezake praktikotasuna, baina erabakia hartu behar da. Eta nik uste dut, intelektualek ere ikusi behar dute erabakiak hartzeko unean zezailtasunak dauden. Eta oso erresa dela kritiko izatea, baina momentu batean erabaki egin beharko dela. Eta nik uste dut askotan joera hori dagoela, ez? Alde batetik, politikariek eskatzeko intelektualei eman soluzioa, eta askotan intelektualek esateko kritikatzeko oso aixa politikariek hartu behar dituzten galdera eta erabaki zailak, benetan zailak. Eta askotan da ez dira konturatzen, orduan jarriko balira, politikariaren lekuan ere konturatuko liateke zeinen zaila den eta zeinen gogorra den erabaki batzuk hartzea. Baina azkenean oso importantea iruditzen kanpotik, politikatik kanpo egotea, bai pertsonak, bai taldeek, zera politika mundura eta erakunde publikoen mundura, hori balorek eta oinarriak mantentzeko bideak ematen dituztenak. Eta ez bakarrik, hori intelektualak, ziren intelektualak, adibidez, hain errefuxatuen krisia dela eta adibidez, badaude hainbat taldek horretaz hori lantzen ari direnak, esan behar dutenak, haizue, hau, honek horrela behar du izan. Eta adibidez. Ez da, gitor laguntza handia behar dugu nik uste dut. Bihur pentsatu egin behar dugu gure bizimodua orokorrean. Norberak eta gero gizarte moduan, ez da. Nik uste dut merkatuak menperatzen gaituela, hain zuzen ere gure bizitza, gure bizimodua dagoelako, jartzen dugulako, guk horrela nahi dugulako merkatupean, ez da. Eta, ez dakit, hausnarketa sakonagoa egin behar dugu, zein dia gure beharrak benetan, ze behar dugu, planeta osoarekiko nola neurtu behar dugu, nola orekatu behar ditugu gure beharrak eta besteen beharrak, eta nik uste dut adibidez balore bat beharko lukela izan, eta askoz ere askeagoak biziko ginateke, adibidez austeritatea, austeritate sanoa, esan nahi dut, ez da, nik uste dut merkatua aurrera eta aurrera eta aurrera doa, aurrera doa neinean, gaina ez ditu onartzen edo ez ditu barneratzen persona guztiak, asko eta asko gelditzen ari dira, zera mundu honetatik kanpo, lasterketa honetatik kanpo, mundu osoan, hemen ebai baino planeta osoan, eta nik uste dut hor benetan berplanteatu egin behar ditugu hori gure ohiturak, gure moduak, eta bar. Eta ez bakarrik ekonomikoki, baizik eta lotura izango luke, baina adibidez nik usteet kezkagatzeko moduka dela noski aspaldian, baina planeta nola zaintzen ari garen edo ez garen ari zaintzen ari ez da. Eta ez dakit ni naiz persona austeroa, eta iruditzen zait gaur egun niretzat baliorik importantenetariko bat dela. Eta ez austerizidioa, baizik eta austeritatea. Bai, egia esan bat nator esaten duzunarekin, baina
kuriosoa da, ze paradogikoa den merkatua, ez? Jarrera austeroarekin ez dugu produzitzen, ez dugu saltzen, eta merkatuak eskatzen gaitu saltzea, eta produktuak erostea. Eta zentzu horretan kontradizio batean jausten gara... Baina logika hori da moztu behar dena. Merkatuaren ekonomia, ez? Eta askotan bereizten zan, ez? Gare batean, batez ere sozialdemokraziatik, ez? Bai, merkatuaren ekonomia, edo ekonomia de merkado deritzona, hori bai, baina merkatuaren gizartea hori ez, ez? Bereiziz ondo gizartearen planoa eta ekonomiaren planoa. Eta nik uste dut ikasten ari garela oso zaila dela bereiztea. Eta merkatuaren ekonomiak eramaten gaituela merkatuaren gizartera. Horrela neurtzen dugulako dena, ez? Orduan, puntu batean galdera da, nola lortu, nola baita zirkulo hori apurtzen, ez? Nondik lortzen dugun, eta igual jasangarritasuna edo sostenigarritasuna izan daiteke modu bat, ez? Ibarretxe lehendakariak komentatzen zuen, giza garapen jasangarria, ez? Eta igual hor dago giltza, kontua da horren formula non dagoen, ez? Eta gero horrekin batera, nik uste dut desoreka ekonomikoak eta desberdintasun ekonomikoak oso kezkagarriak direla oroar gure gizartean, ez? Eta horrek ere sortzen ditu nik uste dut egonez handiak eta problema soziala handiak ere, bai, ez? Justiziako galdera utzi gabe, o justiziazko paradoja handiak ere sortzen dizkigu, eta hori nola apurtu, ez? Bizio hori, zirkulo bizioso edo... Nik horregatik, nik austeritatetik kanpo ez dut ikusten beste erten biderik momentuz, nik uste dut hori saiatu beharko gendukela behintzat, ez da. Eta nik uste dut azkenen garela merkatuaren esklabu, eta gaina hori ikusita, nik biok esan dugu, ez da ikusita merkatua zabalduz doala, gero eta jende gehiago usten duela baztertuta, ez da. Eta nik uste dut hori dela, ja, birpesatzeko moduko arazo. Horrekin batera igual, baloratu tokian egiten dena, ez? Hori ere joera daukago, beti merkeena erosteko, austeritate barruan ere bai, eta merkeenari erreparatu, baina askotan ez dugu erreparatzen, bueno, hemen zer egiten da. Austeritatea da baita ere, neguan jatea azalorea eta aza eta tomatia, adibidez, eta hori da austeritatea ere, bai, bertako, eta hori datorkio lotuta bertako ekoizpenari. Bai, alegia, austeritatea ez dela ez kontsumitzea. Ez. Kontsumitzea behar duzuna. Eta dagoena. Eta behar dana zen, eta askotan, merkatuak jartzen gaitu dinamika batean non guk, merkatuari exigitzen diogu, merkatuak eskaitzen digu eta horren menpe gelditzen gara. Merkatuak inpozatzen dizkigu behar berriak. Hori da, eta orduan guk eskatze deula. Hori da, beti egon gara atzetik. Ezin izango dugu asetu behar hori. Ikasi behar duguna, nola baita, gure beharrak ondo ezagutzen. Zeintzuk biran benetan ditugun beharrak eta horren arabera aritu. Eta azkenian konturatuko garela, aberatsa dena, da beharrik ez daukana. Hori da. Baina oso aberatz izan nahi duena, gero eta behar handiago izango du, eta inoiz ez da izango aberatz zentzu horretan, ez? Beti dependiente izango da. Aberastasuna eta askatasuna, nik uste dut biak ekarri zen digula.